Arratsaldeon danori, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Dakizunez, Saioa telebistaren 25. urtea ospatzen gabiltza, eta aurreko astean hitzaldi zikloni hasiera eman genion. Gaur dugu 4. eta sare sozialetaz eta gazteek egiten duten erabileraz arituko gara gaur. Horretarako Iruin Astiz eta Aiora Mujika ekarri ditugu gure saiora, eta aurkeztearren Aiora komunikatzailea dugu eta Euskal Wikipedian aritzen da, pixkat hornitzen. Eta Iruin pixkat Twitterren saltzatzen, ikusi dut Mari Saltzera bezala definitzen duzula zure burua, eta gero Twitchen eta txap aldizkarian ibiltzen zarela, Hasieratxo hau eginda, galetuko dizuet lehenik eta behin, sare sozialetan zer eduki sortzen duzue. Sare sozialetan nik batez ere Twitter erabiltzen de Twitter bandere sare sozial gustukoena, oraindikan ere, ja urte deixentetxo da makizkit hor. Eta hortaz aparte, Instagram ere badaukat, baina batez ere bestek zer egiten duten kotilatzeko. Nik gauza gutxi jartzen ditut Instagramen, egia esan. Eta gero, YouTube ere badaukat, gaur egun, ez daukat oso aktibo, YouTubeko kanal bat daukat oain dala 6 urte sortu nuna. Barkatu, baina eska puntatu daukat, YouTubeen euskaraz aritu zen lehenengotarikoa zarela. Lehenengoa ere ez. Hor beti gustatzen zaite esatea, batzutan ematen du bakarra edo lehenengoa edo ez, behazegoen jende gehiago ere gauzatxoak egiten, baina egia da, hasi nintzanen kanalakin etzegoela aukera gehiagik eta justu horregatik hasi nintzala. Gustatzen zitzaiten asko eduki mota hori ikustea eta euskeraz apenas zegonez, hasi nintzan ni ere bai, baina aurtengo urtarrilen bukatu nun kanaleko ibilbidea, zaki definitiboki izango dan edo ez, baina 5 urte txogo bidea egin du kanal horrek, eta gero badaukat beste kanal bat ere bai YouTubeen, ASMR egiten detena, berezitxoagoa dana, eta hoi aktibo neukan, oain dela 3 urte inguru, eta aurten oain dela gutxi hasi naiz berriz bideok egiten, orduan hoiek dian ere sare sozialak batez. Eta zure kasuan? Nire kasuan, ni Twitterren hasi nintzen, eta de hecho, elkarri zagutzen dugu Twitter hasierako garaitiko. Hasierako, Euskal... Itzaldia gazteak da, Twitter hasiera. Duela zen batu, baina egia da, sare sozialetan nagoela edukia sortzen dut tarteka, batzutan emozionatuago nago batean beste batzuetan. De hecho, Aiora YouTubeen hasi zenean ere ireki nuen kanal bat. Nire garai horretan kameraren aurrean jartzea, horrible. De hecho, ikusten baduzu, lehenengo bideoa badirudi nagoela, superaserre kameraren. Atera ditezke meme batzuk hortika, eta hemen norbaitek atera nahi baldin baditu, eskubide guztia. Gero ibiliko gara hortik kuskusatzen. Zagian nimez lehenengo egiten dituen. Eta orain azken aldian Twitchen nabil gehiago. Galdetu nahi dizuet ere, zein da giroa sarean eta oro har sare sozialetan? Nik uste dut, azken finean askotan sarea ere demonizatzen dela nolabait ez badirudiela dela espazio bat aparte dagoena gure bizitzatik ez, beste planeta batean egongo balitz bezala eta hor gertatzen dena dela txarra eta dena dagoelako baimenduta ez, kakotxen artean, baina egia dena da gure bizitzako beste espazio bat dela ez, kalean edo hemen bertan gauden bezala. Eta hori kontuan izan da, horretarako erabilera ere egin beharko genukela edo erabilera kontzienteagoa. Nik uste giroa aldatzen da, eta aldatzen da baita ere, zure erabakien arabera ere eragin dezake zure sare sozial horietako giroan, ez? Azkenen plaza ezberdinak dira, sare sozialak, eta zuk erabaki dezakezu ze plazetara ateratzen zean kalean eta ze ingurutara jun, bakoitzean dagoen giroaren arabera, eta sarean ere erabaki dezakezu zer nolako plazak eraiki nahi dituzun zu bertan ibiltzeko, eta hartu ditzakezu erabakiak, esan deten, ni oso Twitterrekoa naiz, eta Twitterrek badauka fama
oso toksiko, oso negatiboa, dena Gero eta gehiago. dena kontrara izatea, eta egia da, sare sozialak berak, oso horren atzean enpresak daude azken finean, ez? Sare sozialak berak bai bultzatzen dituela ekstremoetako posizioak eta hori sustatzen dula, azkenean horrek sortzen duelako engantxe gehiena sarean eta horrek sortzen dielako errentagarritasun handiena. Erabiltzaile bezala egin behar duguna da horretaz kontziente izan, jakin horrek horrela funtzionatzen dula eta horren arabera erabili sareak eta horren arabera hartu erabakiak, zu sortzen juteko giro hori, ez? Ze ez da zerbait ezerezetik sortzen dena, eraiki dezakezun zerbait da, eta zure erabakien arabera eraikitzen duzu. Eta egia da baita ere, esango nuke, sare sozial ezberdinetan, giroa ere ezberdina izan daitekeela. Egia Twitterren modu batekoa, funtzionatzeko modua ere modu batekoa izan daitekeela, Instagramena ezberdina, YouTubena ezberdina, baina nik nabarmenduko nuke hori, giroa ez dela ezerezetik sortzen den zerbait, zure erabakiekin ere eragin dezakezun zerbait dela. Eta herramientak daude, ez, giro edo atmosfera hori pixkat zure nahiera bideratzeko. Bai, azken finean da, norberak ere hasiera batean jartzen dituen filtroak eta erabaki kontziente horretan, ez, nola egongo naiz sare sozial honetan, ze azkenean, Aiorak esan duen bezala, atzean badaude enpresa pribatu handiak, badaude interesak, baina ere sare sozial bakoitzak ere nola oparitu ez, baina como ematen dio balio gehiago X eduki bati ez, adibidez, duela gutxi arte Instagram zen como lekua dena dela fantastikoa, dena da super guaia, super polita, eta Twitter adibidez pues, ikusten da zulo beltza bezala, ez haterren zulo beltza, baina ez da horrela, kontua da azten neurri eta jartzen diogun bakoitzak bere filtro horretan eta ere zenbat ematen dugu gutaz, ez? Honetaz hitz egiten, zein arrisku ditu sare sozialak? Hartzaile zein zuek eduki sortzaile zareten heinean, ikuspuntu hori ere kontatuko diguzu. Bai, arriskuak esango nuke bai badaudela, batez ere hori ez, sartzen baldin bazea plaza horretara, plazako errealitatea o plazako arauak zein dian ezagutu gabe. Jakin gabe nola dan, salto egiten baldin badezu mundu hortara eta bertan topatzen dezun giroaz eramaten uzten baldin bazea, bai, egon daitezke zailtasunak eta gero tresna bera ez ezagutzeak sortzen ditu arriskuak. Nik kontziente izan behar dut TikTokek adibidez daukan funtzionatzeko modua, dagoela prestatua ni horretara engantxatuta egoteko. Eta horretaz kontziente izan behar dut, bestela engantxatuko naiz eta pasako ditut 3 ordu hor begira, jakin gabe 3 ordu horiek nola pasadian, ez? Arrisku horiek badaude, baina klabea da nik uste dut hasieran esan duten hori ezagutzea, tresnak eta kontziente izatea nola funtzionatzen duten. Eta pasa baldin badituzu 2 ordu scroll egiten, ez dala izan kasualitatez. Horretarako prestatuta dagola. Arriskuak dira horiek, ez ezagutzea nola dan funtzionamendua eta nola dian joko arau horiek eta beraz joko arau horietan sartzea bestelako kartari gabe, ez? Eta hori, eztabaida polarizatuak sustatzea zuk ere bai, eta hori, denbora pasatzea hortikan atera gabe eta pentsatzea plaza hori dela existitzen den plaza bakarra, eta, arrisku horiek egia da badaudela, bai, kontsumitzaile ikuspuntu batetikan, eta gero sortzaile bezala ere, ez, nik, YouTubekoa ezagutzen dut batez ere, eta sortzaile ikuspuntutikan daukazun arriskua da, Twitterren ere zerbait idazten duzu momentutikan, sortzaile bazea, hor sortu duzu mezu bat, behintzat. Eta hor, arriskua da, berriz esango da, baina ez kontziente izatea, milaka hartzaile potentzial dituen leku batean aizeala hitz egiten, ez? Batzutan, pantalla bati hitz egiten diogunean, ematen du hor bukatzen dela dena eta ez dagoela ezer horren atzean. Eta esaten ditugu gauza batzuk edo konpartitzen ditugu gauza batzuk, igual beste modu batean konpartituko ez denituzkenak. Orduan, nire gomendioa izaten nolakotan beti zerbait idatzi behar dezunean edo zerbait konpartitu behar dezunean sare sozialetan, irudikatu zure burua, zure herriko plazan, eskenatoki baten gainean, zure herriko jende guztia plaza betetzen ari dela. Sarean esatera zoazen hori esango zenuke egoera hortan, baiezkoa baldin bada aurrea. Ez ezkoa baldin
igual ez zaizu komeni, sarean jartzea. Eta nik batu nahiko nuke asko hitz egiten dugula, eta agian arrisku horiek ere aipatzen dira, agian adin tarte handiago batetik ikusita nerabeek egiten duten erabileraren inguruan. Eta jakin nahiko nuke zenbat arrisku edo hori den gehiago beldurra, tresnak eta plataformak ez ezagutzetik, benetako arriskuak baino ez, eta hor azken duguna ez, kontziente izatea bai nola funtzionatzen duten, zeintzuk diren joko arauak eta sarea orain Aiorak aipatu berri duena, ez? Dela plazara, Gaztelu plazara ateratzea bezala eta hor kioskoan jarri mikrofono batekin eta... Birritan pentsatu zer jarri? Da, nik lehen esan dudana, da, zuk erabakitzen duzu nola egon nahi duzun sare sozial batean. Eta sare sozial guztiak ez dira berdinak, baina bai egia da, izan behar zarela kontziente zenolako erabilera egiten duzun. Aukeratzen baduzu nahi duzuna idaztea, pues aurrera. Baina kontuan izan horrek gero eragina izango duela, eta azkenean sarean dena ateratzen da. Gero egia da baita ere, esango nuke, generazio ezberdinek ezberdin erabiltzen dituztela sareak. Eta egia da, gazteen inguruko hitzaldia dela hau, gu igual pixka bat kanpo geratzen gara hortik baita ere, hor kritikatxoa baino gazteagoak badaude sare sozialetan eta nik asko nabaritzen dut, nik nola ulertzen duten sarean komunikatzea eta ni baino 10 urtegoe gazteagoa, 15 urte gazteagoa dan batek nola ulertzen duen sarean komunikatzea oso ezberdina dela. Eta igual nik irakurtzen dut bere modua eta ez dut ulertzen, edo ez dut konpartitzen, baino bere modua da. Eta bere arrazoiak ditu eta bere egiteko moduak ditu. Ba ez dakit, 15 urterekin edo 18 urterekin parrandan ateratzeko daukazun modua ezberdina dan bezala, 35 urterekin daukazuna, bai? Eta hori ere ez dagoela gaizki, eta bakoitzak bere moduak ditula, beti ere hori. Kontziente izan da zure modua zein dan, eta kontziente izan da hori erabaki bat dala. Ados bazaude horrekin aurrea. Esamen duzun moduan, gazteak ditugu mintzagai, sare sozialek balio dute gazten arteko harremanak, sinergiak, loturak sortzeko? Bai, guztiz. Ja ez bakarrik harreman pertsonalak ere, baizik eta ja pixkat ere sorkuntzaren mundua ora begira ez, azkenean ematen du aukerak zure herri, auzo edo hiri berdinean ez dagoen jendearekin konektatzeko adibidez. Aiora eta biak ez gara herri berdinekoak, orduan gu Twitterri esker ezagatu ginen. Gero Euskal Herria txikia da ere. Bai, baina hori, eta azkenean ere interes amankomunak dituzten beste pertsona batzuk topatzen dituzu, eta nik uste dut adibidez nerabezaroan eta gaztaroan nahiko klabea dela hori. Bai, beti azpimarra handia jartzen da arriskuetan eta aukeretaz igual ez da hainbeste hitz egiten eta hau bada aukera horietako bat, ez? Zure ingurune hurbilenean aurkitzen ez dituzun elkarrizketa gaiak edo zure interes gaiak topatu ditzakezu beste pertsona batzuk konpartitzen dutena sarearen bidez eta hori izugarrizko aukera da, ez? Orain dela nizerrak 30 urte pertsona bat oso bakarrik sentitu ziteken interes bat edo identitate bat edo izateko modu bat zeukalako ingurune batean zeinetan inorrek ez zuen hori konpartitzen eta gaur egun hola sentitzen baldin bazeare beti daukazu aukera sare sozialen bidez eta interneten bidez ingurune bat topatzeko eta horrek kristona aukerak eskaintzen ditu, bai elkarlanerako, bai zu propioki eraikitzen jotzeko, interes berriak ezagutzeko eta gazte zarenean esango nuke garrantzi berezia daukala, beti dagoelako hor pertenentzia sentsazio bat eta zerbaiten parte izate bat eta azten zoazen heinean pixu berezia daukana, ez? Zein naiz ni, nor naiz ni, zeren parte naiz, zeren parte ez naiz, eta hori eraikitze prozesu hortan, geroz eta aukera gehiago eta geroz eta leio gehiago izatea, oso aberasgarria dela iruditzen zait, eta ez bakarrik gazte zeranean, pixka bat handitzen zoazen heinean ere, niri ere gertatu zait, interes berriren bat aurkitu, inguruak ez konpartitzea inbeste, eta Twitterrek esatea, zer daukagu honi buruz, eta jende berria ezagutzeko aukera daukazu, eta nik uste oso aukera politiak ematen ditula zentzu hortan. Honen arira askok diote,
bueno, sare sozialen giroa oso kutsatua dagoela, ez dakit zein den zuen iritzia honen inguruan. Eta kaleko giroa ez dago kutsatua. Esan nahi dut. Nik uste dut Baina batzuk profil faltsu baten atzean izkutatu ahal izateak, horren atzean Egia da, impunitate handiagoa sortu dezakela gauzak egiterako garaian. Egia da hori arrisku bat badala eta jendeak anonimotasunetikan gauzak egiteko aukera gehiago izan dezakela. Eta hor, kontu faltsuak eta sartu daitezke eta kontu faltsuen bidez egindako erasoak edo bai badago hor giro kaskar bat sortzeko aukera asko, baina beste alde batetik ere anonimotasuna edo perfil faltsuak beti negatiboarekin lotzen da eta hori ere ez dauka zertan. Gure errua da hori, bai. Izan beharrik ni interneten hasi nintzen garaia. Ez baina egia da, txatak eta zeudenean oraindik normalena zen anonimotasunetik egitea. Eta alias bat eukitzea zure izena beharrean eta gainera aholkatzen zena izaten zen. Ez eman zure benetako izena, ez jarri zure benetako irudia, sortu zure avatarra, nik azan internetean zenukan izena eta hasiera haietan hori izan ohikoena. Eta etzan jendeak gaizkia egiteko erabiltzen zuen zerbait, baizik eta interneten egoteko zure modua bilatzeko modu bat zan. Gaur egun, bai, badago jendea perfil faltsuak baliatzen dituna giroa kutsatzeko eta beste pertsona batzuei gauzak oker egiteko eta kalte egiteko, baina esan bezala tresna ezagutzen baldin badezu eta hori identifikatzeko gai baldin bazea, badituzu tresnak baita ere hori blokeatzeko edo zure plazatik hori ateratzeko edo ez eskaintzeko horiek merezi ez duten espazio bat zure egunerokotasunean. Eta kontu faltsu bat eukitzeak edo alias bat eukitzea, ze faltsua ere ja txarrarekin lotuta dago, hau da, alias baten izenean gauzak egitea egin ditzakezu gauza asko onura sortzen dutenak. Edo horra agian jo naiteke Wikipediako atalera, jake hasieran esan dezun, Wikipediak baimentzen duelako aldaketak modu anonimo batean egitea, eta baimentzen du ikusten dalako onura asko ere ekar ditzakeela modu horretan egiteak. Bai, jendeak beste identitate batzuetatik ere eraikitzen delako gauza positiboak. Bueno, zuek bi euskaldun eduki sortzaileak zarete, ingelesez influenceritza asko erabiltzen dugu, dago euskal influencerrik? Eske nik influenceritzarekin badaukat arazo bat, ez dakit oso ondo zer dan. Ez dakit oso ondo esaten ze, da pertsona famatu bezala, ez? Pertsona bat izan daiteke famatua, zerbait egiten duelako eta egiten duen horrek fama ospea eman diolako, edo izan daiteke famatu profesionala. Osea, famatu izatera dedikatzen dena. Celebritia. Bai, ez dakit, hori da famosos, famatuak esaten zen horrekin, eta influencerrekin ere badagolako zerbait, izan daiteke jendea, influencer konsideratzen dena, konsideratua dena, bestelako gauza batzuk egiten duelako, eta tartean edukia sortzen duelako YouTubeen, Twitchen edo beste leku batzuetan, eta horrek influencer titulua ematen dio, baina parekatu genezake famatu hitzarekin ere askotan. Eta beste batzuk, besterik gabe, igual perfil horretan enkajatzen dutela bestelako gauza askorik egin gabe edo. Ez dakit, euskeraren kasuan, nik sare sozialen erabileran beti 3 eskala ezberdintzen ditut. Bata, hartzaile hutsa dena, kontsumitzen duena bakarrikan YouTubeen bideoak ikusten dituena, Instagramen jendea jarraitzen duena, Twitterren dagoena, baina zer gertatzen den ikusteko. Gero dago sortzaile dena, eta zu Twitterren aktibo baldin bazea ja sortzaile zea hor, Instagramen argazkia jartzen baituzu ja sortzaile zera hor, eta YouTubeen bideoak igotzen baituzu sortzaile zera hor. Hor ez da hain komuna, YouTubeen sortzaile izatea, baina badago perfil hori. Eta gero dago 3. Eta da hortik bizi den jendea. Hortik etekin ekonomikoa ateratzen du jendea eta profesio bezala daukana, eta horra iristea oso zaila da. Batzutan ez dugu ikusten, iristen zaizkigulako asko, ikusten dugu jende asko hortatik bizi dena, baina berez, hartuko bagenu orokorrean portzentai batez. Argazki zenbat jende dan sortzen duena, eta sortzen dan horretatik zenbat bizi den horretatik oso gutxi da. Eta hor izango genituzke influencerrak.
Eta ez guztiak ere ez, esango nuke. Ze batzuk bai bizi dira hortik, baina ez geniek jarriko influencer tituloa. Enroiatu naiz asko, euskaraz baute dagoen. Eta gero hor ere, ez, ze puntutaraino joan zaidala banuen buruan, baina bai iruditzen zait askotan, ez, ze puntutaraino, pasa palabra. Bueno, beraz, nire ondoria da euskaraz aritza sarean zaila dela. Behintzat, ez da zaila, bizitzeko zaila da. Hori da. Lanbide bezala eta profesio bezala, eta hor sartuko genuke igual influencer izatea, euskeraz egia da gaur egun zaila dela. Ez dago industria bat eta egitura bat eta sistema bat horretarako pentsatua eta prestatua, eta beraz horretara iristen den jendea, ez nuke esango badagoenik. Edukia euskera sortzen duen jendea bada. Bai. Gaude. Hori bai, baina hortik influencer izatera edo gisa horretan funtzionatzera, bai esango nuke aldea dagoela. Gero igual badaude influencerrak, influencer direnak eta euskaldun direnak, baina influencer direnak gaztelera. Hori ere badago, perfil hori. Nik uste dut eta lehen etorri zaizu. Askotan ez, ikusten dugula ere kameren aurrean gertatzen dena, baina atzean gertatzen den guztia ez, eta hor dagoen atzeko lan guztia ez. Azkenean ordu asko sartu behar dituzu, eta badaude agian Espainiar estatuan gazteleraz sortzen duten sortzaile horietako asko agian pasatzen dituzela, Twitchen kasuan egunero pasatzen dituzela estremeatzen zuzenekoak egiten 6 ordu. Osea, ez da sostengarria. Eta gero, euskaraz kontua da ere hor dagoela kontsumoaren ohituren gaia, ez? Azkenean, sarea edo sareko erabilera orokortu da gaztelaniaz edo beste hizkuntzetan egitea eta horretan garrantzi handia dauka euskarazko edukia egotea eta euskarazko edukia kontsumitzea ere ez dagoen. Bueno, nik uste dut ez dela gutxi ze geroz eta gehiago dago. Bai, baina oraindikan urria da. Eta sare sozialetatik kanpora aterata ere orokorrean ikusentzunezko edukien kontsumoa euskeraz kontsumitu ahal izateko egon egin behar da. Eta orain dela gutxi, wemak eta ateratu ikerketa bat herri euskaldunetan ikusentzunezko euskarazko ikusentzunezkoen kontsumoa zenbatekoa dan, eta hor, adibidez, el correo aterazun titular bat zala, los euskaldunes optan por los contenidos en castellano, eta optan hori ridikulua da, zezuk ezin dezu zerbait aukeratu, ez baldin badago aukera. Bai, eta hori bada kontua, osea, produzitu behar da, eta sortu behar da ekosistema bat euskalduna, kasu honetan bai esango nuke, sortzen denaren kalitatea garrantzitsua dela, hau da, euskerazko sorkuntza egon behar du, sare sozialetan eta kanpo, eta kalitatezkoa izan behar du, ez degulako gutxiago merezi, baina kantitatea ere importantea da. Ze geroz eta gehiago egon, hor sortzen da ekosistema propio bat, eta importantea da gauzak egotea, zuk zurea topatzeko, eta sartzen zeanean hor, leku batetik bestera salto egiteko, ez? Hortarako TikToken bezala. Bai. Algoritmoak eskaintzeko euskerazko edukia, egon behar du euskerazko edukia. Bai, ze, adibidez, ni orain irakasle bezala lanean nago, eta lehenengo egunean pasatu nien horrelako galdetegia ikasleak hobeago eta ezagutzeko, eta galdetu nien ea ze eduki kontsumitzen zuten sare sozialetan, ze sare sozialetan zeuden, eta gero ea ezagutzen, ea zeintzuk jarraitzen zituzten, eta ea ezagutzen zuten euskaraz sortzen duten dugun eduki sortzailerik. Eta ea nahiko luketen jakinez, hor ikusteko ere interesa dagoen, eta denek esan zuten ez zutela bat ere ezagutzen eta Bikain. Baina asko gogoa zuten ezagutzeko. Bueno, ez da albiste txarra. Ez, ni pozik geratu nintzen. Egun batean klase berezia. Hitz egin dugu pixka, baina zein da euskararen egoera sare sozialetan? Esango nuke, sare soziale batetik bestera ere aldatzen dela. Hori ere egia da. Twitterreko naiz. Twitterren adibidez, esango nuke badagola euskerazko komunitate nahiko sendo bat. Eta hori nabaritzen da,
zu sartzen baldin bazea Twitterrera, eta ikusten baldin badezu jendea hizketan, eta ez baldin badezu ulertzen zertaz aidean, hori oso seinale ona da. Esan nahi du, elkarrizketa paralelo asko daudela. Eta beraz komunitate bat existitzen dela hor, anitza dena, eta bakoitza bere elkarrizketekin dagoena. Ze gutxi egongo bagina eta oso berdinak izango bagina, beti jakingo zenuke zertaz ari den jendea. Orduan, sartzen zeanean eta ikusten dezunen gauza komentatzen da esatezunen. Zedi, montre pasada oso seinale ona da. Esan nahi du, hori ez, elkarrizketa paraleloak eta badaudela. Twitterren, behintzat. Esango nuke, igual Euskaldunon sare sozial indartsuena dala hortan. YouTubeen, adibidez, nik nahi baino eduki gutxiago dago euskeraz. Horregatik hasi nintzen duela 5 urte eta horregatik egiten dituen bideoak. Baina, bueno, gauza podcasta asko aidia sortzen azken aldin adibidez bideoa ere badutenak eta proiektu ezberdin politiak aidia teatzen. Orduan, bueno, jendea pixkanaka animatzen baldin bada hortan ere, interesgarria izan daiteke. Twitchen? Twitchen, niri, oso divertigarria sortatzen zaitzen, ikuste dut oraindik Euskaldunak modu batera esatean Twitchera ez garela heldu Zara iritxera indik ez. Ari garela orain YouTubera iristen. Zergatik? Nik uste dut kontziente izan behar garela Euskal Herrian ekoizpen botere handiena edo baliabide handienak dituenak horrelako produktuak egiteko, ez ikus-entzunezko produktuak egiteko ITB dela. Eta orduan, nik uste nahiko esanguratsua dela gaztea irratiak, dela gazteei zuzendutako irratia YouTubeko kanala, ze duela 2 urte edo eta ireki zuela. Orduan, oraintxe bertan, nik esango nuke trafiko gehien dagoen lekua YouTube dela. Eta Twitchen bagabiltza hor ero batzuk, baina eske aurkitzen duzu denetan euskeraz ere. Hori politia da. Sumoa euskaraz, ondarrutarrez, sumoa ondarrutarrez, euskera fantasia. Egia da esango nuke Twitch dela igual sare sozial zaiena, ze zuzenekoa da, eta hor objetiboki behar dezu hiztun kopuru bat eduki egongo dena momentuan bertan hori ikusteko prest. Ze YouTubeen lehenago do beranduago ikusi ditzakezu gauzak eta temporada da eta tal, baina Twitchek demandatzen du momentuan egotea hori, eta orduan objetiboki zailagoa da. Hori da ere, depende zenolako edukia sortzen duzun Twitchen. Ze badaude batzuk jolasten egoten direnak, kasi ez dutela begiratzen txata, eta Twitchen magia dena niretzat da txata. Baina, egoten baldin bazara hitz egiten, bai behar duzula horrelako nola baiteko elkarri eragina ez txatarekin. Baina, adibidez, sumokoak daude hor gustora kuadrillan, eta sartzen zara, eta, hombre, no seke, eta... Hori da importantena, jendeak egitea gauzak gustora. Netzako zati garrantzitsuen hori da, eta beti askotan olako gaiak daudenean, beti tendentzia izaten da, eta zer egin daiteke dirua irabazten hasteko, eta nola lortu monetizazioa da. Ni ados nago inbertsio ekonomiko bat eta inbertsio estrategiko bat egon behar dela ikus-entzunezkoak sortzeko euskeraz sarean eta saretik kanpo, eta hor egon behar da apustu oso serio bat. Baina beste alde batetikan nik beti defendatu nahi dut gauzak egitearen plazerragatik, eta gustatzen zaizulako. Ez hasi gauzak egiten... Etekin pertsonagatik, ez? Bai, disfrutatzen dezulako eta ondo pasatzen dezulako, ez zerbait lortu nahi dezulako, baizik eta sumoa gustatzen baldin bazaizu. Eta lagun bat baldin badaukazu gustatzen zaiona baita, eta superrondo pasatzen baldin badezu hori komentatzen, esperimentatu eta egin kamera batekin, eta jarri hori sarean, manga irakurtza gustatzen baldin bazaizu, egin dezakezu Twitcheko saio batean, eta igual egongo da beste pertsona bat gustatzen zaiona Euskal Herrian, baino, igual konektatzen dezute hiruok superrondo eta superrondo pasatzen dezute, bestela aurkituko etzenuketen jende batekin. Orduan nik bai defendatu nahi dut, hori, eta gauzak probatzeko aukera. Nik probatxo izena daukat interneten, Twitterren jarri nuen oain dela 10 urte, probatzeko egin nun zerbait izan zalako eta izen hori geratu zen. Eta urteak pasa ala, lotxa pixka bat ematen diten arren izen horrek, ja kariño hartu diot eta beti ematen du aitzakia gauza probatzeko, ez? Ez dakit oso ondo zer egingo duten YouTube, baina probatxo bat egingo dut. Ez dakit oso ondo zer egingo duten TikToken, baina probatxo bat egingo dut.
Eta jendea animatu nahiko nuke hortara, probatzea. Ze ez diozu inorri ezer zor. Eta zerbait egiteko kuriositatea baldin badaukazu, egin dezakezu, eta ez pasaizu gustatzen, hurrengoan ez ezu egiten eta listo. Baina behintzat, kuriositate minimo bat baldin badaukazu ez geratu gogoekin. Saiatu eta probatu. Igual gustatzen zaizu eta saltxilla horretan disfrutatzen duzu. Hori da, eta nik uste dut azkenean dela ezinbestekoa, ez? Gustoko izatea, esan dugun alen, atzetikan dago lanketa guzti hori, ez? YouTuberako adibidez prestatu behar duzu zeta edo behintzat kamerari eta ongi entzuten dela... Gero hori ere da norberaren aurkitzea. Ni oso YouTubekoa naiz, zuzenean Twitchen ez naiz ausartzen, baina zu aldiz Twitchekoa. Niri YouTube kostatzen zait pilot jartzea ikustea de, venga, ja, ezakitzen. Horrela, ezakitzen. Bai, argiztapena ongi entzuten da, enfokatuta dago, ez nik, eta gainera, joera handia daukat, luze hitz egiteko orduan, gero dago, osea, editatzerako orduan nahiko azkar egiten dut, ja daukat nahiko sistematizatua eta, osea, teknikoki nola egin baina eske jartzea hor. Osea, daukan lana, atzeko lan hori, gero, sare sozialetan partekatzerakoan duen erantzuna, ez zait tamainan berdina iruditzen adibidez Twitchen zuzenekoa eman hasi eta hor hitz egiten. Gomendatuko diguzue sare sozialetan euskaraz entzuteko, ikusteko profilen edo zerbait? Bale, YouTubeen. Nei Andrearen kanala gustatzen zait asko, Andrea González, abizen hori zen asko nahi behintzat. YouTubeen hasi zanuen dela hilabete batzuk, asko gustatzen zain nola hitz egiten dion kamarari, eta gaina oso gertukoa sentitzen dituten gaiak egiten ditu askotan, beste batzutan ez, moda ez dakit zer erosi duela eta erakusten hartzen denean da. Baina gustatzen zain nola hitz egiten dut, eta denetarik lantzen du baita ere, orduan, YouTubeen ikusteko zerbait freskoa eta nahi duenak, nik Andrea Gonzalezen kanala gomendatzen dut. Ni Twitchen, badut zerrenda luzea. Tira. Badaude bideo joko. Inorra zerretu ez da. Ate, 24/0, Trikuxabi, Ilargi, Norbait, Tobel Mauler, gero Jon Liz oraindik ez da hasi ezakit bueltatuko den, Jon Liz bueltatu, 2087 ere berdin. Gero dago Ekin ta Ekin, hainbat plataformetan ere edukia sortzen duela kulturari buruz, orokorrean, esan dezakegu dela nire partner in crime, hainbat proiektutan elkarrekin egon garelako. Gero, TikToken esango nuke Ellen Melons, Julen Portillo, Kafearen semea, nire beste lagun bat ere dagoela, beste hainbat sare sozialetan, eta gainera TikToken baditu kontu ezberdinat, bat galegoz, galegoa TikToki eskerik hasi zuen, gero beste bat euskara irakasten, eta berea. Gero, Mairena, It's Lady Margot edo olako zer, baina, badaude. Jarri izen errexak, sare sozialetan gero gomendatzeko errexak izan daitezen. Eta ja, Badaude gauzak. Eta gero podcastak eta... Uste duzu ere gure Davide handiek, esaterako berria edo ITBek apostu erreala egin behar dutela Twitchen ekoizpena egitarren edo YouTubeen ekoizpen propioa zabaltzearren, nola dago hori? Nik administrazio publikoaren esku dagoen Davidei ITB sareari bai eskatuko nioke. Berriari adibidez ez naiz ausartzen ezer eskatzera, iruditzen zaitelako nahikoa lan ere badutela egiten duten lan guztiarekin eta dituzten baliabideekin. Eta kriston lana egiten dutela iruditzen zait, orduan gehiago eskatzen ez naiz hasiko berriari ze egiten dutena txalogarria iruditzen zait. Eskatzekotan eskatuko nioke hori ez, diru publikoz funtzionatzen duen edabideari eta orokorrean jaurlaritzari edo instituzioei euskararen sustatzea hitz egiten instituzio horiei eskatuko nieke benetako implikazio bat eta ikuspegi estrategiko bat edukitzea euskararekiko, ze eduki sorkuntzari dagokionez eta ikusentzunezko eduki sorkuntzari dagokionez oso atzetikoaz. Eta jun beharra daukagu beti egongo da erdararen unibertsoa euskararen sortu aurretik
eta horrek ez du balio erdarazko unibertsuan sartzen zeanean, gero euskerazkoa baldin badator, ez dira automatikoki aldatzen. Ja, unibertsu horretan murgilduta jarraitzen duzu, ze hor sortzen dira ohitura asko, hizkuntza ohitura asko sortzen dira, sartzen zean momentuan. Ez nik txikitan dragoi bola euskeraz ikusi nun, eta gero gazteleraz jartzen baldin badiazu, ez zait berdina egiten, arrotza egiten zait. Ohiturak eraikitzen ditugu, eta horretarako besteen aurretik jun behar dezu. Orduan, apostuak estrategikoa izan behar du eta benetakoa izan behar du zerbaitetarako balioko badu. Orduan, eskakizuna nire aldetikan, administrazioari behintzat zentzu horretan dijo. Bai, eta nik ere esango nuke horrekin hasita ez, ja bertan sareetan edukia sortzen ari garenak ere nolabait bultzatzea eta babestea. Bueno, ez dakit publikoak galderen bat ote duen. Bueno, bai, galdetu. Hortat, zuitze dituzu, hizkuntz politiketan, edo hizkuntz politika ofizialek edo erakundeen erabiltzen dituzten aurrekontutan adibidez, aurrekontu partida batzuk egon beharko liratekeela, zuei diru laguntzak emateko, azpiegiturak sortzeko, alde horretatik zer egin diteke? Nola ikusten duzu kontu hori? Nik uste dut alde batetik diru laguntzak egotea, eta beste batetik ere espazioak edo proiektuak ez adibidez, Tabakaleran badago bideo sormen laborategia, eta nik uste dut horrek ere aukera ematen duela proiektu ezberdinak bertan garatzeko aukera ematen duela, eta diru laguntzekin, modu batean erraztea, ez? Egiten duguna, ez? Egiten jarraitza eta agian aukera gehiagorekin, ez? Azkenean egiten dugu gustoko dugulako, eta euskaraz, adibidez nire kasuan, lehenengo pertsona nintzen dut, nire autu pertsonala izan zen. Ikusten nuelako, ni gaztean nintzenean, nerabean nintzenean euskarazko edukia kontsumitu nahi izanen nuelako YouTubeen adibidez. Nik ez dut esango zehazki zertarako bideratuko nukeen dirua edola, baina bai ikusten dut esaten denetik egiten denera ez dagoela koherentzia. Hau da, zure benetako nahia baldin bada estrategikoki euskerari garrantzia ematea eta euskera sustatzea horrek eduki behar du ordezko ekonomiko bat. Hemen azkenean dena horrek diru apoio bat behar du eta inbertsioak egiterakoan ez da inbeste nabaritzen. Men estrategikoena beti ikusten dena porlana izaten da normalean. Dirua jaten duena eta irensten duena normalen izaten da porlanez egindako azpiegitura erraldoiak. Eta ez da hainbeste ikusten sorkuntzarako, euskerazko sorkuntzarako baliabiderik egoteak, ez? Ez dakitzen bate urte daramatzagun euskerazko telesail bat eduki gabe helduentzako ETB-n adibidez, oraintxe erabiltza bat sortzen, aurrekoan bota zuten teleberrian sortze prozesu hori gazteleraz izaten ari dela, gaztelerazko zuzendari bat, gaztelerazko gidoia eta horrere hitz egin genezake zer dan euskeraz sortzea, ze azken emaitza euskeraz baldin bada ere prozesu guztia gazteleraz egiten baldin bada, hori niretzat ez euskerazko sorkuntza. Ze azkenean bide guztia gazteleraz egiten baldin badezu eta azken muturrean egiten baldin badezu euskerazko giroa, ibilbide osoa ez dezu euskeraz egiten. Eta hor badago zerbait ez dagoena ondo, ze badago Euskal Herrian, badago euskeraz gaitasuna proiektua sortzeko eta proiektua garatzeko eta horrelakoei aukera gehiago ematea. Eta aukera gehiago emateko dirua behar da. Orduan, benetako diru inbertsio bat ikustea holako edukietan. Nik ez dut esango zehazki sortzaileei diru bat eman behar zaienik, edo baino sortu daitezke, sustatu daitezke proiektuak, edo egin daitezke bideoren moduko gauzak, zehazki esan gabe, baina itzulpen errexena da, dirua jarri horretarako, eta horrela nabaritzen da. Beste proiektu askotarako beti daude milioiak eta milioiak eta milioiak, kasu askotan zulora joaten
direnak, eta honetarako beti dira ondarraleak. Eta konparatzen baldin bada, egia da konparatzen baldin badezu bestelako estrukturetan dauden baliabideak beste hizkuntzetan edukiak sortzeko, ezin da ez zula konparatu zuk dituzun gaitasuna beste batzuek dituztenekin. Baina askoz ere gehiago egin daitekeela, batez ere, esaten dezun bezala estrategikoa iruditzen baldin bazaizu, hori nire ustez argia da, eta hori, EITB-ko sorkuntza maila zein dan ikusita, argi geratzen da, esango nuke. Bai, eta nik uste dut ere pixkat sare sozialetara ekarrita eta gazteen kasuan ez beti entzun izan da, ez? Nola egin gazteek euskara gehiago egitea, ez? Eta nik uste dut azkenean kokatu behar garela ere euren mailan euren ikuspuntuan, ez? Non pasatzen dute denbora gehien euren aisialdian, ez? Izan daiteke kirola egiten, izan daiteke hor espazio fisikoan, baina espazio digitalen hau da sarean ere. Orduan hor argi dago, zer egin behar da, edukia egon behar du euskaraz, izan zientifikoagoa, akademikoagoa, baina baita ere aisialdira begira, eta agian ez da egon behar euskara txit jasoan. Azkenean da modu bat ere eurak konektatu behar dutela, eta gozatu behar dutela aisialdi horretan euskaraz eta euskararekin. Orduan ikuste dut horretan ere inbertitu behar dela. Baina ez da, ematen ditugu X euro baizik eta izan behar da pixkat estrategikoa. Ez dela begira egiten dugu kanpaina hau, zozketa ezakitzen bat produktu mugikor, azken generazioko mugikor bat, smartwatch bat egiteagatik, ezakitzen challenge edo froga sare sozialetan ez. Nik uste dut badoala harago eta euskaraz sustatu behar dugula kontsumo hori, ez? Eta kontsumo arduratsu hori. Ezakit arduratsu erabiltzearen euskaraz kontsumitzera bultzatzeari. Kontsumo arduratsua da alkoholarekin. Beste galderen bat. Bueno, hau izan da guztia gaurkoz, eskerrik asko zuen esperientzia eta iritziak partekatu izanagatik. Bihar berriz ere egongo gara hemen, Iruñerriko musikaz hitz egiten, eta bihar berriz hemen itxo egiten zaituztegu.